Askoko laugarren domeka honetan jaiatzen gara bizitzen, eto esan da, bizitzen gara beste gauza berri bat. Artzain domeka honetan, Elizak posa handiz hartzen dau, Leon Amalogarrena aita santua. Itxaropen eta erronka garaian jangoikoaren herria gidatzeko aukeratua. Artzainaren ahotsa entzuten daben ardian legez, fedunek benetako artzaina dan, Kristo berpistuen oihartzuna nabaritzen dabe, bere hitz eta eginetan. Autoak hau, jauna bere hartaldea inoiz usten ez dagoen seinalea da. Pablo eta Bernabe lehenengo irakurgaian, Leon Amalogarren herria guztiei, jangoikoaren salbamen ausardiaz aldarrikatzera deitua izan da. Apokaliziren arabera, atzakabe handiko urten diranak lez, bere itxaropenaren zerbitzari moduan aurkezten da. Eliza biziaren iturrierantz gidatzeko, jainkoak malko guztiak zikatuko daben lekura. Ardia, artzainaren analogiaren bidez, jangoikoaren daukagun harremana azaltzen jaku. Ardiek artzainaren ahotsa ezagutzen dabe, etoaren gidarien laguntzaz larreak aurkitzen dabez. Labardinean entzumena, entzutearen zentzuna, guztiz beharrezkoa da geuretzat fede bizirako, zentzune benetatik garrantzitsuena da. Izan be, jaunaren bere hitzaren bidez jartzen da gurekin harremanean. Eta gu, hitz hori onartzean, berarekin komunikazioan hartu emonean loturan jartzen gara. Hebrear hizkuntzan ez dago obiditu, aditzik, entzun aditza erabiltzen da. Benetako entzuteak bestiek esaten dabena aintzakotat hartzea, kontuan hartzea dalako. Jesusentzat, entzute horrek maila sakonago batera garamatza. Ezagutzera eta hau hebreaz ez da bakarrik inoren barri edo datua jakitea, pronogaz harreman estua izatea baino. Jesusen ezaguna izateak beragaz harreman sakona bizitze da. Eta barrukotasun horrek bere jarraitzailea bihurtzen gaituena da. Bai ederra norbaitek barru-barrutik ulertzen gaituenean, baita akzionak ulermena. Bestearen barru-barruan bihotzean dagoana antzemateko gaitasuna eskatzen dau. Jesusek ezagutzen gaitu, nahiz eta guk geure burua guztiz ezagutu ez. Eta azken finean, bere da gure benetako nortasuna. Ezagutzera emon alduzkuna. Ez gara kristaua Jesusek esaten dabenarekin gitzi gora bera bat gatozelako. Kristauak berak ezagutzen gaituela igarri, sumatu dugulako. Eta bere hitza entzutetik, eta berarekin harremana bizi izanetik, dator jarraitzaile bihurtzea. Boda gukatu ezin dugun, eta modu iraunkor eta ederrean bereizten, markaten gaituana. Iraunkortasun emoten duzkuna, jauna gurekin egotera. Etorri dan, ulertuak, sentidu garean momentuan oroitzapena da. Momentu horren gomuta gure bihotzean bizirik mantentzea lortzen badagu. Inok ezingo gaitu zalantzan jarri. Betiko galduko ez diran ardia garielako. Izan be, entzun dugun hitzaren eta ospatu dugu zan sakramentuen bidez, betidanekoa sartu dan gugan. Ni ahula eta miserable izateak Jesusek benetan baitatu ninduala baino gitzi. Iatxoago ardurau dau. Eta inok ezin daukendu nire bihotzean idatzita dagoen gertarau. Eta bada gehiago, Jesus ezagutzea, aita ezagutzea da. Hau da hundiagoa dana, ezagutzea. Gure bihotzean zelatan balitz moduan larritasun bat aurkitzen dugu. Baina Jesusen ardiak izateak, beste guztia baino hundiagoaren dan, aita ezagutzea esan gura dago. Eta aitari inok ezin deutzo eskutik ezerken du. San Paulo dino, jangoiko agugaz bada, nok egongo guta gure kontra. Zeruko, ez da lurreko endarrik, ez da eriotxa berak ezin gaitu jangoikoaren maitasunetik alden du. Alperrekiko larritasunekin geure burua torturatzera ohituta gagoz. Ardiak bere burua jabetasuna, baizi estatzeko, hartzailearen gandik urruntzen diran lez. Eta holen, gure laguntasuna, zuzentsunak banako balegina bihurtzen da. Baina jangoikoaren zoitasun beran, baturik biziko gareala espero da. Nire aitak bat gara, eta eta aita bat gara. Azken esaldi garrantzitsu horretan, eskutau jangoikoaren sekretua dan, eta bako komunioa eta maitasuna dan, batasun osoa zabaltzen dago esaldia. Zagunak sentiaraziko gaituen,
Jaungoikoaren maitasunak bakarrik sortu daiteke batasun horretara eramango gaituen hitza onartuko jaio ginen, bera eta gure arteko maitasunezko batasuna. Jainkoa guztiun betikoa, eroan gaizu zeruko postetan partaide izatera, fedunen hartalde apalau heldu daiten beraren hartzaina, heriotza garaiturik heldu dan ospera. Otoitza jaungoikoaren izaera trascendente aldatuentzat buruzko erreferentzia bategaz hasten da. Jaungoikoarek haren gainean dagoen historia eta soberanatasunari buruz eta historian kristoen ekintzan gorpuztutako bere leialtasunari buruz berba egiteko modu zehatz bat dana. Jainkoa agitzen da gidari gisa deitua, zeran hartzai, hobeto zen da zeruko batzar pozgarri horretara garamatzana. Gida hori behar dugu, hartalde ahula garealako, eta bere hartzainak gidatu eta gidatu behar gaituelako bere sendotasunagaz bideara gusten deuskulako. Horrezagatik, guztigaitik bizi behar dugu paskoa itxaropen eta konfiantza honek iza. Eta ez gara bakarrik ibilten, eta oso finitzientea gara. Kristo gidatzen gaitu eleizalez ibilten gara. Horregatik, Salmen Magnoren esaldiaren eskuak ikideen epaltasuna, bere parte hartzen dagoen buruaren aintza. Eta holan erakusten jaku, Kristo bere bizitza aintzaren parte hartzera hitzeak, gain, beta bide horretan gabiltzera bide erakusten deuskula. Gure aurretik joan dalako. Eskerrak emoten dutxuguz beti jauna, Pasko misterionegaitik egizueten bakarrik barritzen ditu arduzun gure erospenak ekarri digula betiko posa. Otoitzonek eukaristia liturgiaren dimensio dinamikoa. Eta eraldatzaiek jarbitzen dau, beti postasunez, zerbitzuak bizimodu kristino gaitatzen dau. Pozertak izahal eginit sortzen gugan, eragiten dagoen graziatik behizik. Erdidugunea berrospen eraldaketan dago, erredenzio jarraitua. Eta adierazpen horrek, gogora zendondezku berrospena ez dela iraganeko gertakari bakarrik gurutzea. Eukaristi bakotzan egunaratzen dan errealitatea baino. Ospakkizun bakotzak kristoria hartzain horari gehiago emote deusku bere hartaldea. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seme-alabak. Betiko bizitzarako eta zabaltzen jakez fedeunei, zeruko erreinoko ateak gure eriotza desegin izan dan haren eriotza. Eta haren biztura gu guztiok biztu gara. Pasko prefazio bigarrena, kristoren baize barria. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seme-alabak betiko bizirako. Gogorra sekondezko kristino hauak, urak eta espirituak birsortzen gaituela. Argiaren seme deitzera jakuzala egun sentia. Adierazpen erabilia jaiotza bat, iradokitzen da sorkuntza barritu bat. Berpiztuaren misterioa lotua, betiko bizitza orain hasten da, fedean eta sakramentuan. Zabaltzen jakez fedeunei zeruko erreinuko ateak. Paskoa ez da iraganaren ospakizuna bakarrik. Erreinuara sartzeko atea baizik. Kristogan sinesten dagoena hasi da, errealidade barri horretan bizitzen. Igarote irudi handartsu bat dago hemen. Eriotzatik bizitzara jaunpetik argira, lurretik zerura. Haren eriotzaren biztuan guztiok biztu gara. Kristoren eriotzaren ahalmen zuntzitzen dau, eta berpiztea gure berpizkundearen iturri eta barne bihurtzen da. Hartzain ona, zaindu maitasunez zeure hartaldie, eta eroan gaitiko larre gurietara. Zeure semearen odol baliotxoa salbatu dozu zen ardiak. Otoitzonek hartzain onaren igandearen motibo nagusia berreskuratu. Eta jaratzen dau, Kristoen hartzaiona deitzen jainako, Jan Joanen evangelia zuzendu bihatzen dagoen irudia. Eta hil arte maitasuna zemoten dagoena, bere hartaldeari eskari zerantzuteko. Eskatziek eten bako zaintzan eta gertutasun merrukiaren konfiantza filiala erakusten deu. Otoitzak jasotako eukaristia eta betireko larrien itxaropena lotzen dauz. Lurraren liturgiak zeruko batetasuna aurreratzen eta aurredikatzen dau. Bere semearen odolean erreferentzik itxaropen hori guzti Pasko misterioen ainguratzen dau. Erredenzio kristoren musturreko maitasunen frutua da. Holan, jaun hartzearen
osteko etoitza bibaiaren artean bizitzera konbidatzen gaitu. Eukaristiako eta arrainoko fediek egiutsite eta inoiz abandoten ez daban artzain baitasunak gidatuta. Aste hona izan, aste hau izango da gure aste lehenengo astea, Aita Santu Leonegaz batera.